Oso garai berezia bizi dugu, bizitzen ari gara, eta krisialdi sanitarioak arriskuan jartzen ditu denda txiki asko. Baina egoera berezi hontan ere erakutsi diguzue herritarrei zerbitzua eskaintzen jarraitzen duzuela, eta gure auzo eta herrietan argia piztuta mantentzen duzutela. Gogorazi diguzue behar zaituztegula, zerbitzu funtsezkoa eskaintzen diozuela gizarteari. Gaur, momentua da gure fideltasuna erakusteko. Nafarroko gobernutik merkataritza hurbila sustatu nahi dugu, eta kanpaina honekin, besteak beste, biei argia eta merkataritza hurbila omendu nahi dugu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.